balio hori daukaten angelu guztiak, eta gero kalkulatzea bere balio. Angelu bakoitzaren balio. Zirkunferentzia volumetrikoan, non neurtzen da sinu? Vertikalean neurtzen dugu sinu. Hemen dago bat, hemen minus bat. Eta kosinu neurtzen dugu hemen. Hemen dago minus bat eta hemen bat. Esaten badabe, sinu dara 0,7, hemen dago 0,5, 0,7 izango da, hemen. Bitxigora da, bai? 0,7 hori. Sinu 0,7 bada, horrek esan nahi dago. Hauze altuera, dala zirkunferentzia honen punturen baten bigarren koordenatua. Zeintzu puntu dauke hauze altuera. Ulertzen dugularik, eta dira, bi hau, eta beste hau. Beraz, bi puntu horietan ebakitzen dan angelua, hau angelu bat, izango da, bere sinu 0,7 dana. Eta beste hau, bigarren. Bi angelu ditu. Sinu, altura horretan, zuzena moztu lanik, eta bi puntuetara hilatzen diren angelu biak marraztu. Eta hasten da betik, ametik, aruntza neurtzen angeluak. Topa bate marra bat eta beste marra. Bi egon da, kalkulagaia horrek egoten da bat. Zena kalkulatzen dugu bestea. Kalkulagaia horrek egoten da oso. Baten kalkulatzen da oso madan alfa. Sí, 0,7, berrota lau, koma? Berrota lau, bero hogeita bost. Berrota lau, gradu, zenba minutu? Hogeita bost minutu, eta segundo? Hogeita bost zazpi. Vale. Hauze da, alfa mil. Argi dago, hori hauze da, bai? Zelan kalkulatzen dugu bestea? Horiak suposatzen da besta bideko angelua berdina, eta... Hauze eta hauze barruñak dira. Eta hori, 180 hau osorik denez 180 kenduta hau, lortzen dugu nahi duguna. Eta hauze eta hauze barruñak direnez, sinu emoten danean, 180 ken alfa. Eginez, ataratzen dugu bigarren angelua. Hori, sinua. Berdin da sinu positibo edo sinu negatibo. Sinu negatibo danean, minus 0,3 dago da ametik. Hau dara, bitxora bera ingo duzu azterketa, ez duzu ezeatzen. Minus 0,3 hasi ginen, beia. Markatzen dugu lani, luzatu eta luzatu. Beraz, angeluak orain dira hau eta beste hau. Eta holan markatuta agertu behar da. Borobila hau espada agertzen ondo markatuta, angelua ez dago ondo. Gero biak konpasa zemila. Ez, konpasa ze ez. Kalkulatu alfa zenba da. Minus 0,3 badan sinu, zif sinu eginez, baina ez da bakarrik aierrekin behar, beste baukazue, minus 0,3. No, negatibo. Minus 6 gradu, 27 minutu, 27 gai. Bueno, que más se observa, creo que es esto, ¿vale? Me modo negativo. Alfa ez da negatibo izan. Emoten dago, onuntza neurtuta. Guk egin behar dugu positibo, egin behar dugu osorik. Zer egin behar dugu? Osorik egoteko, gehi, irurehun eta hirurogei. Gehi, buelta oso bat. Si eso es calcula de alfa. Alfa, calcula
kalkulagaioak egon dagoena izan dago. Bai? Beraz, gauz kalkulatzen, hauxe. Beraz, buelta osoari, hau negatibo denez, hau gehitutan izanatzen azaldu. Angeluak, aldira gertatu, negatibo izatea, edo izatea, 380 baino handiagoa. Emon behar dira beti, 0 eta 380 artean. Beraz, negatiboa da, buelta bat batzen diogu, sobran, imagina, 380 hauze ditugula, egingo dugu, ke sartzeko barru. Bai? Eta bigarrena, hau egin. 180 ken minus amazazpi. Beraz, nire gomendioa. Hau ataratzen duzu. Eta gero egin, 180 ken zi, eta hau kalkulatu. Eta gero, bietariko bat, espada jausten 0 eta 1 artean, orduan egokitu. Gehitu edo kendu behar da. Kosinorekin, neurtuko dugu hemen. Eta barrik dugu. Kosinu 0,5 hemen, beraz, usatu, bian gero, kalkulagaiak emoten dau bat, horrein bat dau, kosinu naiteko, kosinu 0,5. 0,5 hemen. Usatzen dugu lani, bi puntu hauek markatu, eta elkartu zentrorekin. Hau da angelu bat, eta beste hau da bigarrena. Kalkulatu izan da lehenengoa. Kosinu 0,5, alfa, inok ez dakit buruz. Hauze balioa, eta hau gara izan, iruro gradukoa. Beraz, kasu honetan, alfa, iruro gradukoa. Zelan kalkulatzen dugu bestea? Lehenko batin, suposatzen da, hau hori da, iruro graduko, etxosu, iruro da iruro, esan iruro da iruro ekin. Iruro ken, ez egun dara hori. Iruro da iruro ken, alfa. Kosinoaz, kosino moten bada, iruro da iruro ken alfa. Sino moten bada, iruro da iruro ken alfa. Entonces falta da, tangente. Pausatu. Zurratu ingoa. Azten bazara, bueltak moten horren, ikusteko egin izan dugu, nik ere. Lertu zu hau, sinuaz, egun dara hori, eta kosinoaz, iruna erobet, ez, hau zean gelua, eta beste hau bardinari. Buelta osoa, iruna erobet danez, hau ze, izango da, buelta osoa, kenduta zati hau. Honen bardina denez, kenduta alfa. Horai? Eta hontxe geratzen da, tangente. Tangente egin dut. Falta maitzen lekuan. Amen. Hau bat, tangente neurtzeko lekua. Bata, altura bat dago, eta hemen, minus bat. Hau? Orduan, tangente, bat koma bi. Bat koma bi, doa nahi. Bale? Zein behar du. Hau zen, elkartu honekin. Eta busatu. Eta bi angilu sortzen dira. Bata da hau. Eta bestea, beste hau. Hau txikina kalkulagaiak egongo da. Bestea izango da. Honeri gehitu egun dara. Ikusten duzue? Honeri gehitu hauze. Eta hauze da egun dara.
alfa, kalkularia egoten duen bat, eta bestea 180 gehi alfa, tangenteaz. Alfa eta 180 gehi alfa. Eta gero, hemen, gertareke, angilu negatibo bat urtetea, edo bat, 180 baino gehiago anotatzea. Eta hori egotetu behar. Vale?